emakume migratuekin tailer batzuk egin genituen elkarrekin. Hasieran gure ideia zen beraiek marraztea beraien burua, eta ariketa hori egin genuen beraiekin, tailer ezberdinetan, emakume ezberdinekin, eta margotu nola ikusten zara zuen, eta nola uste duzu ikusten zaituztela besteak. Eta aldea ondia zen. Aldea ondia zen, ariketa ezberdinen bitartez hori ikusten genuen, baina batez ere politena zen tailerrek eta gero kontatzen zizkiguten, behin giroa sortuta kontatzen zizkiguten gauzak. Azkenean margotzen zaudenean, gustura sentitzen bazera errexitze egiten duzula. Hizketan ginen momentu horietan jaso genituen beraien esperientziak edo tailerra bukatzen esan kontatzen egon, eta gutxi gora bera batzunez, bineta ezberdinetan, beraien bizipenak jasotzen. Orduan, ikusten dituzuten, mezuak, bineta moduan erabaki nun, hasieran erekin gutxi gora bera ze plataformetan nola plasmatu historia horiek, baina badaude binetista formatu batzuk asko gustatzen zaizkitenak, eta orduan, iruditu zitzaidan marrazki batean mezu bat iritsi bertzela, izan bertzela ikusgarria, ulergarria denentzat, eta binetak hori dakatez, azkenean igual batzutak hitzik